Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon ikusentzule eta ongi etorria. Otsaiak 20 dugu gaurko asteartea eta zer edukiko dugu alde batetik elkarrizketa bat, 3 sindikatutik Jaione Ugalde etorriko da, orain dela 2 aste Oronoz Mugairen emandako istripu bat salatzeko. Errepidean izan zen, baina lan istriputzat hartzen da. Berak xehetasun guztiak emango dizkigu. Betiko dukiak, hori bai, eta gero amaitzerakoan, kiriketan, pasaren astean Ingurumen Hezkuntzako Museoan Pirinioetako bihotzera espedizioaren erakusketaren inaugurazioan Amets Arzalluz eta Julio Soto bertsolariak egon ziren eta baitago ere, eta gero emitituko dugu. Beraz, has gaitezen egunero egiten dugun moduan lehendabiziz efemerideekin. Gaurko lehenengo efemeridean abentura kontuak ditugu. 1935 urtean gertatu zen. Norvegiako Caroline Mikkelsen esploratzailea Antartikara ailegatu zen, hori egindako lehendabiziko emakumean bihurtuz. Bigarrenan Euskal Herrian gertatu zen 1976 urtean. Euskaltzaindiak errekonozimendu instituzionala lortu zuen. Egunero bezala, azter ditzagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, hauexek dira gaurko egunak utzi dizkigun lerroburuak. Otsaiak 20 gaur, asteartean Nafarroako politikagintzan bada albiste. Asteko Nafarroako Parlamentuko batzorde batek euskararen lege aldatzea aztertuko du. Batzordearen eraketa atzo onartu zuten oposizioaren aurkako botoekin, UPN, PSN eta PP. Eta bertze aldetik ahal duguk parlamentariak tabuzteko eskatu die laukide kritikoei. Antidemokratikoki eta arduragabe jokatu dutela salatu du herritarren kontseiluak. Osasun kontuak albiste ere gaurkoan eta batez ere arreta berezia kontu batin. Lan eta osasun publikoaren Nafarroko Institutua jakitera eman duenez, paperaren agerraldi bat antzeman dute foru erkidegoan. Gaixoen erdiak baino gehiago 10 eta 24 urte bitartekoa dira. Eta osasun kontuekin lotua, adineko gizon Matilda Tuteran ospitalean legionelarekin barkatu kutsatuta. Sistema publikoaren defentsan eta gobernu zentralak agindutako pentsioen igoera txikiaren kontra atera dira kalera pentsionistak martxan taldeak deituta. Eta 3 pertsona zauritu dira Iruñan asteburuan izandako 10 borrokatan. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Iruñeko aurre eskola publikoetako aurre inskripzioak hurrengo martxoaren 1-tik 15 egingo dira. Eta gerra zibilean fusilatutakoen omenez plaka bat jarriko du Iruñako Iruñako udalak Ilerriko panteoian. Plaka horretan Iruñan eraildako 308 zenolako berriak ditugun gaurko egunkarietako azaletan eta Diario de Navarra barkatu egunkariarekin hasiko gara. Letra lodiz lerroburu nagusian, Podemos aldugu alderdiak 4 parlamentari kritikoei dimisioa aurkeztea exigitzen die eta hauek aurka egiten dute. Azaleko argazkian Iruñeako Maitane Melero kirolaria ageri da. Izenburua honako hau da. Errekorren ama. Valentzian lortutako estatu mailako garaipenari erreferentzia eginez. Diario de Noticias egunkariko azalean hau dugu. Goikaldean lerroburu nagusian, Podemos aldugu alderdiak Laura Pérez kanporatu du eta beste 3 parlamentari kritikoei akta eskatzen die. Azaleko irudian Ignacio Aranguren antzerki zuzendari eta irakaslea berak egindako liburu pedagogikoa erakusten ikusi daiteke. Titularra hurrengoa da. Antzerkia hezkuntzan. Gara egunkarian, lerroburu nagusian, orain fiskaltzak Cabakas hil egin zuen kargan deliturik ikusten ez duela esaten du.
Azaleko argazkian Marta Rovira politikaria agertzen da. Berriaren izenburua hau da. Kartzela mehatxuari izkin egin dio Marta Rovirak. Euskal hedabideekin jarraituko dugu eta hau da Berria egunkarian daukaguna. Goian lerroburu nagusian, deklarazioa simbolikotzat jo eta aske geratu dira Rovira eta Pascal. Azpian Azaleko lehendabiziko irudian Mireia Boia kupeko parlamentari ohia ikusten da eta bere hitzak dira izenburua. Nahi ez dugun autogobernu batean indarrak suhutu ditzagun saiatzen ari dira. Beherago Azaleko bigarren irudian, martxoaren 5-tik 26-ra egingo dute loraldia, diziplina guztietako 120 sortzaile, 30 ikusgarritan estrenaldi eta lan berri ugariekin, eta horri egiten dio erreferentzia argazkia. Izenburua edo titularra honako hau da, sormen guztiak Bilboko mintegian. Ezkerrean beste berri batzuk ditugu, lehendabizikoan Andoainen 2 euskal presori eginiko harrera ikertuko dute epaileek, azpian parlamentariak ta itzul dezaten galdegin die ahal duguk 4 kritikoei, oraindik berago Tuterako erietxean 80 urteko gizon bat hilda aurrera gaurko eta aste honetako agendarekin. Gaur eta otsailaren 28ra arte, Iruñeako 20 tabernak ardoa eta hamburguesen ibilbidean tabernek hartuko dute parte. Ekitaldi gastronomiko bat izango da ardo zuria eta hamburguesa bereziak dastatzeko. Gaur arratsaldeko 8etan Baluarte jauregian Euskadiko Orkestra Sinfonikoak ingeles errusiar batasuna deituriko ikuskizuna eskainiko du. Ostegunean arratsaldeko 7:30etan Hiru Errege hotelean Jazz and Music Experience deituriko zikloa jarraituko du. Aste honetan Baldi Blues, Blues and Rock musikaz disfrutatzeko aukera izango da. Ostegunean arratsaldeko 7:30etan Iturramako Zibiboxean Todas eran mis tías deituriko antzerkia disfrutatzeko aukera ere izango da. Sarrerak 6 euro balio du. Todas las tías de la ciudad llevaba mi madre sus calaveras de azúcar para el Día de Muertos. Ostiralean arratsaldeko 7etan Burlatako kulturetxean beste ekitaldi gastronomiko bat. Gazta dastaketa, sarrerak 5 euro balio du. Eta azkenik ostiralean arratsaldeko 8etan Central Cafe antzokian Queen musika taldeari omenaldia egingo zaio. Queen Forever izenburuarekin sarrerak 20 euro balio du.
Zerua oso lainotsu edo estalita egongo da, prezipitazio txiki egingo du batez ere goizean, ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da, temperaturan aldaketarik ez. Asteazkenean zerua oso lainotsu egongo da eta arratsaldean hodeiak gutxituz joango dira, prezipitazio txiki egingo du, noizean behin ertaina, arratsaldean atertzera egingo du. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, arratsaldean ipar ekialdekoa nagusi izanik. Temperatura nahiko jaitsiko da, azken ordutan izotz txiki egingo du zenbait tokitan. Goazen Iruña herriko albisteekin. Zendeako zizurrekin hasiko gara. Martxoaren 8irako Javierrerantz joango den ibilaldia eta Larra gaztandegia ezagutzeko bisita antolatu da. Javierreko hotelean bazkalduko da eta izen emate epea otsailaren 23 arte egongo da irekita. Inskripzioa Zizurreko zendearen udalaren edota Zizur nagusiko adinekoen kluban egin daiteke. Berriozarrekin jarraituko dugu. Tokiko elkarteak antolatzen dituzten jarduerak laguntzeko diru laguntza deialdia eginda. Eskaerak aurkezteko epea martxoaren 1-tik 16ra izango da Berriozarko udaletxeko erregistroan egin daiteke eta esan bezala diru laguntza deialdia eginda. Beste bat ere eginda udaleko garbiketarako zerbitzuan itzeko peoia izateko 2 lanpostu betetzeko. Oposizio lehiaketaren bitartez izango da eta eskaerak aurkezteko epea martxoaren 9an amaituko da. Martxoaren 1-tik 15ra zabalik egongo da Berriozarko udalaren haur-eskolan izena aurretik emateko epea. 2016 eta 2017 urteetan jaiotako aurrek, baita 2018 urtean jaiotakoek ere jaiotza maiatzaren 15 baino lehen izatea aurreikusten baldin bada, egin beharko dute inskripzioa. Argibideak eta eskabide orriak jasotzeko Urtsintxa haur eskola 8:30 11:30 hor egongo da. Burlatan beste berri hauek ditugu. Burlatako udalaren babespeko apartamentua eskuratzeko epea irekita dago. Interesa duten adinekoek honako baldintza hauek bete behar dituzte besteak beste. Lehendabiziko baldintza Burlatan erroldatuta egotea da, gutxienez urtebeteko antzinatasunarekin, eta Burlatan benetan bizi izatea. 75 urtekoak edo gorakoak izatea beste baldintza bat da eta esan bezala hauek besteak beste dira. Informazio guztia izateko bisitatu udalaren webgunea. Otsailaren 24ean irteera egingo da Kandantxura, oraindik plazak daude eta epez kanpoko izen emateak onartzen dira. Informazio gehiago 948-559-49-70 telefonoan edota juventudabildua.bilaba.es helbidean. Berrio beitin berri hauek ditugu. Otsailaren 26an astelenarekin informazio bilera egingo da Berrio beitiko udal planaren aldaketaren berri emateko. Hitzordua udaletxeko areto nagusian izango da arratsaldeko 5etan, eta bileran parte hartzeko beharrezkoa da izena ematea. Artikako parte hartze prozesuaren talde egileak otsailaren 20an asteartearekin egingo da. Bileran Artikako parte hartze prozesuaren emaitzen berri emango da. Prozesua pasaden irailean irekitzen Artika berriko erdiko plazaren inguruan herritarren desirak eta nahiak ezagutzeko. Bestalde, Artikako eta Berriogoitiko haur-eskolek jardunaldi irekia antolatu dute hezkuntza eskaintza adierazteko eta familiek sortutako galderak erantzuteko. Artikako jardunaldia otsailaren 20an izango da, arratsaldeko 5etatik 8etara. Berriogoitikoa otsailaren 21ean izango da, arratsaldean ere, arratsaldeko 5etatik 8etara. Informazio gehiago Artikako haur-eskolan eta Berriogoitiko haur-eskolan. Bukatzeko, Iruña hirian albiste hauek ditugu.
Pasaden astean, 7 pertsona atxilotu ziren Iruñean mozkorturik punturik gabe edota gida baimenik gabe gidatzeagatik. Udalak gerra zibilean fusilatutako pertsonen panteoian plaka bat jarriko du eraildutako 308 iruindarren izenekin. Iruñeako udalak Ekai Lertxundiren Ondarroako gazte transexualaren familiari elkartasuna erakutsi dio pasaden asteburuan egin zuen, eta LGTBI fobiaren aurka egiteko konpromesua hartu du. 2017an 092 zenbakiaren bitartez udaltzaingoak jasotako dei kopuruak 7,8ko gorakada izan zuen. Hiritarrek salaketak egiteko telefono zenbaki erreferente bezala finkatuz. Udalak Espainiako gobernua pentsionen sistema publikoaren mantenimendua eta hobekuntzaren inguruko eztabaida bultzatzeko premiatzen du. Iruñeako haurreskola publikoetan aurrematrikula egiteko aukera martxoaren 1-tik 15era izango da. Udalarenak eta gobernuarenak batuta guztira 1288 leku daude. Eta azkenik udalak atezeko zinegotziak bere kotxean pairatutako erasoa kondenatzen du eta gertakaria ikertzea eskatzen du. Biltegi arduraduna behar da bediainen interesatu bidali kurrikulunak ofertas bat abildua.navarra.es helbidera. Denda saltzailea behar da Iruñan lanaldi osorako goizez eta arratsaldez, astelehenetik ostiralera eta larunbata goizetan interesatu bidali kurrikulunak info@tutiendaenergetica.es helbidera. Ekoizpen lantegi batek mantenimendu ofiziala behar du Iruñan. Txandakaritzeko lanean beharrezkoa da gutxienez 5 urteko esperientzia. Kurrikuluna bidali selección.pamplona@eulen.com helbidera. Erreferentzia eginez ofizial mantenimiento. Elektrizitate mekanika makinarien mantenimendurako langilea behar da Eskirozen lanaldi osorako. Goizeko 8:00tik ordu batetara eta arratsaldez 3:00tatik 6:00tara. Kurrikuluna bidali ofertas@abildua.navarra.es helbidera. Derrigorrezko bigarren hezkuntzako musika irakaslea behar da Iruñan. Kurrikuluna bidali info@jesuitinaspamplona.org helbidera. Autoei zirrikak aldatzeko langilea behar da Iruñan, astean 24 ordu, asteartetik igandera. Kurrikuluna bidali jokeloberena@abildua.gmail.com helbidera. Mantenimendu lanerako langilea behar da Iruñan, lanaldi osorako goizez eta arratsaldez txandaka. Kurrikulunak bidali Iker Sánchez abildua elkorteingles.es helbidera. Bistako apainketarako igelzeroa behar da Iruñan, kurrikuluna bidali info@mrs@gmail.com helbidera. Metalurgiako ingieneri teknikoa behar da Iruñan, material erosketa arduratzeko praktiketako kontratuarekin, lan ordutegia goizeko 8:00tik ordu batetara. Soldata hilabetean 700 euro, kurrikuluna bidali fundación.gestionempleo@abildua.navarra.es helbidera. Ostatu jatetxe zerbitzaria behar da Zuaztin, 20 ordu astean uztaila bitarte astelehenetik igandera, astean 2 egun libre. Eskaintzaren inguruko informazioa webikoitza autogrilempleo.es helbidean. Xaloa telebistako merkatu txikian lan eskariak edo eskaintzak egin nahi badituzu bidali mezua lanpolsa.xaloa@abildua.gmail.com helbidera. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Beti teknologi berriaren aldeko apostu eginez.
bere kalitatean efikazia areagotuz eta betiko sukalde ekonomikaren goxotasuna mantenduz. Aukera handia ekonomiketan. Etxea egongela goxo eduki nahi baduzu, bizita gaitzazu, peletak, lurreko suak, erakusketa zabala, Menditxuri, Donez